Grezian, hortxe zaude Greziako txoko eder batean, eta gu gaude desiatzen jakiteko zer egiten duzunan, zertara joan zinen, nolakoa den inguru guzti hori. Aizu, nolakoa da zuzauden lekua? Bueno, orain daukagun egoera dela eta ez dakitzeran jarriko dudan hitzetan, baina ederra, berezia eta bakarra esango nuke, ez? Nondik eta nora iritsi zinen zu Greziara aurreneko? Zeok errespaldi manago joan etorrian ibili zara. Baina aurreneko biderrez nola iritsi zinen? Bai, egin nuen Erasmus hemen, Tesalonikan, duela 4 urte. Eta gero batetik bestera ibili naiz, irletatik apur bat, eta Tesalonikin batez ere, 4 urte hauetan zehar, eta bueno, orain hemen nago berriro. Ikusten ari gara irudiak eta benetan polita dira lekuak, Greziera zere honezkero ikasiko zenuen, ez da, Iratxe? Bai, horretan nago, justo orain klasean nengoen, bai. Ikasi bakarrik ez, irakorri dugunez obsesionatuta zaude Grezierarekin eta dantzarekin. Kontatu iguzu zure bi pasioiek. Bai, bueno, Grezierarekin izan zen Erasmus egin nuenean, hori, zela medikuntza ikasten nengoen azkenen urtean, joan nintzen deskubritzen, azkenean medikuntzarekin zer ikusi daukaten nitz gehienak, daukatela, bueno, jatorria grekoa dela, ez? Eta, hori, osea, nintzen kriston frikia, esan, grekirarekin, eta horrela, gaur arte. Gero, dantzarekin egia esan ez ditut ikasi, dantza tradizionalak oso ondo dantzatzen, gehiago ibili naiz dantza kontemporanearen munduan, eta, bueno, orain ere hori apur bat geldirik dago, egia esan. Iratxe, aipatu dituzu medikuntzako terminoak eta zu zarelako medikua beste kioseko kanpamenduan, ez da? Bai, hori da. Eta zer moduz galdetu nahi genizu, baina tira, zer kontatu diezagukezu kioseko egorari buruz, une honetan? Bueno, une honetan egoera oso latza da, beti izan da latza. Joan nintzen lehenengo alde izan zen 2018ko azaroa abenduan. Orain koronavirusa dela eta benetan, ez dakit, ez dut ikusi egoera onera joan denik, baizik eta txarrera. Eta, bueno, kanpalekua itzita dago, lehen neurriak baldin bat ziren zorrotzak, orain ez daukat hitzik esplikatzeko, eta gero berez egoera katastrofikoa. Ez dakit, oso latza ere pertsona, populazioa kanpalekuan bialda kanpalekuaren izena, bialen populazioa aldatu da era bat, egon naizen 3 bider hauetan, benetan, numero aldetik aldatu da, perfil aldetik, orduan, ez dakit, ez dakit zelan esan, ezin dut labortu hitzetan, gauza asko esango nituzke. Kontatu iguzu han ari zareten, ez dakit zenbat ari zareten, han mediku bezala aritzean nola da, nolako da zuen egunerokoa? Bai, joan naizen aldi bakoitzan mediku aldetik zenbaki aldetik ezberdin izan da, batzutan mediku bakarra eta beste batzutan 5 edo, orduan txandak ibili gara. Eta, bueno, berez egiten dugu lan egunero kanpalekuan, daukagu klinika kontainerantzeko bat, bertan kanpaleku barruan, egunero lan, arratzaldez, 4:00 10:00 arte, eta gero gauero larrialdiak egite ditugu. On-call telefonoa dena daukagu etxean, eta deitzen gaituzte larrialdietarako, eta gero asteburu osoa larrialdietan bebai. Egoera normal baten, koronavirusaren egoera dela eta ez daude landinak, baina landina da, heltzen diren itsasontzi berriei lehenengo harrera hori egitea. Orduan, beste garai batzuetan landinak ere egiten genituen. Orain, gauza ez dago bat ere ondo. Iratxe, lan handia ari zarete egiten, ikusten dugun bezala eta kontatzen diguzun moduan, jasotzen duzue nahikoa laguntza Euskal Herritik edo Europatik? Egia esan, ez dakit oso ondo termino ekonomikoetan zelan dagoen asuntoa. Badakit, ni salbamendu maritimo humanitarioarekin lanean ibili naiz beti, eta jasotze ditugu donanteen aportazioak, eta gero baita ere Eusko Jaurlaritzak ematen dituenak, eta ez dakit hau ondo esango dudan, baina uste dute Balearretako irlaren bat bazegoela zeukan anaitasuna, ez dakit zelan esan Jiosekin, eta hor ere heltzen zan diru
kantitate bat. Europatik egia esan ez daukat ideiarik ere, ez dakit. Arreta medikua beharrezkoago dugu denok, orain pandemia garaian, lehenaz gain errefuxiatuek. Pentsatzen dugu pertsona bakoitza, mila kasuistika egongo direla, baina egongo direla errepikatzen diren kuadro batzuk, edo ze beharri izan ikusten dituzu han. Zu egontzaren pertsona horietan, zein da gehien errepikatzen den beharra edo premia? Bai. Garaianen arabera, behar horiek edo premia horiek aldatu egiten dira. Adibidez, joan nintzen lehenengo aldian negua zan, orduan ikusten ziren gehiago kuadro respiratorioak, ez? Asma krisiak, alergiak eta bar. Alergiak egizan gehiago da berrien, baina, bai, arnaz aparatuarekin erlazionatuta dauden gaixotasunak. Eta udan joan nintzenean, klaro, zelan higienea kanpalekuan ez dan existitzen, pila bat azal gaixotasunez, eta adibidez horietako arazo handi bat da sarna. Eta zelan eurak bizi diren hazinamendu kondizio horietan, baldintza horietan bizi diren ez dakizema pertsonak kontainer berdinean, sarna da oso kontagiosoa den gaitz bat eta oso zaila sendatzen, guztiz sendatzen. Orduan, hori azala, arnaz aparatua, eta gero eurek aurretik dakartzaten arazoak, bai ere guda, zauriak, traumatismoak, torturak, sexu bortzaketak horrek danak ere bertan ikusten dira. Eta gero, danetarik hori, izan dizuetan bezala, higiene baldintzak aintzarak dira, daudela badidez, sugeak, eskorpioiak, zaguak, horren ainkadak ere infektatuz gero, egoera bilakatu daiteke benetan larria, eta beste egoera baten, igual, hiri baten, hori izan inora joango, jarriko genituzke antibiotikoak jarraien edo dalako, baina bertan ezin da oso zaila da arazoaren erroari egitea, Iratxe, eta aipatu ez duzuna oraindik da osasun mentala, zeren okerrez baldin banago, zuk zure karrera amaiekerako lana horri lotuta egin duzu, ezta errefuxiatuak eta gaixotasun mentalak. Bai, hala da. Hori izan zen Erasmus nintzenekoa ekarri nuela buruan nahi nuela gai bat eginez, psikiatriaren arloa, baina beste gai bat jorratu nahi nuen, grado amaierako lanerako, eta egoera ikusi bezain pronto, esan izanen jarraian, baina, bai, eman izkion buelta batzuk buruari, eta esan nuen aldatu behar du gai egin behar dut honen inguruan. Eta gero, hala izan zen, Giozen lanean egon garenean ikusi dugu zelan behar basikoak badauden azetuta. Era baten, gero gaitz akutuak dira guretzako baina askoz ere larriagoak, asma krisi bat izan daiteke benetan gauza oso larri bat bertan, eta osasun mentala zelan dagoen hain kolokan, hori argi ikusi genuen onkoloietakoetan, larrialdietan demagun, ikusten den gehiena, ez dakite 70% direlako antsietate krisiak. Orduan, ikusten da aldituztela ez dakitzelan esan, urrengo egunean etorriko dira kontsultera eta izango dizute ukidute azalean ez dakitzer rainkada bat gastroenteritisa, baina antsietate krisia ezin da kontrolatu eta ezin da erabaki noiz, eta guk ere ez daukagu baliabide handirik horri aurre egiteko, farmakoek badaukate ere euren muga, euren limitea. Eta hori da gehien, gauetan gehien esnatzen gintuen gaia hori izan. Orduan hori ikusten da argita garbi zelan islatzen dauen pertsona hauen osasun mentala zelan egongo den, igual hemendik 10 urtetara, estres posttraumatikoa eta beste hainbat gaitz oraindik ez ditugunak ezagutzen. Esan diguzu nola egoten zareten arreta eskaintzen eta gero deientzat eta irekita, gauez, pentsatzen dut zaudetenean lanean intentsitate handikoa izango dela, baina handik ateratzean eta pixka bat distantzia hartzean, ze arrasto guzten du horrek? Bai, hori ere kuriosoa da, Ze, zaudenan ezara konturatzen, eta batez ere niretzako mediku moduan hori ja bazen kristen estresa, nire lana ondo egitea. Orduan benetan ez dituzu emozioak ondo digeritzen, baina bueltatzen zarenean, lehenengo aldian bueltatu nintzenean, kriston egarrak, eta ez nuen ulertzen zergaitik, eta beste batzutan ez dakiz senditza oso hurbil populazio honekiko, baina liberean oso urrun, ze alde egin duzu, orduan utzi dituzu bertan, irla horretan, neguan, eta nolabait ere errusentzazio oso desatzegin bat ere mantentzen duzu barruan, denbora batez, bai.
Iratxe, eta horrelakoetan niri burura etortzen zaidan galdera da, eta zaintzailean nork zaintzen du, ez? Zuek jasotzen duzue laguntza psikologikorik edo horrelakorik? Ez, orain arte ez, nigo naizenetan ez, baina egia da ekipoarekin konektatzen baduzu, eta talde lana benetan ona baldin badaukazula horretze berotasun hori, ez? Osea, ni 3 alditatik joan nintzen bitan oso gertuko lagun batekin, eta ginen bata bestearen aulkia moduan, ez? Jausteko ohe bat. Orduan, gure artean ere asko lagundu dugu elkar, eta bai, ez dakit. Gero, ez dagoen denborarik ere ez pentsatzeko, gero dana heltzen zara etxera eta hor bezarkadak ez dakit zer, hor bai jasotzen duzu apur bat. Mediku izatea erabaki zenuen eta zen olako hasiera, ez dakite urrongo pausua zer da, barne mediku egoiliar izateko azterketa, mir delako hori egin beharko duzu edo? Bai, asmoa hori da. Asmoa da uda honetan ikasten hastea eta 2022ko azterketara aurkeztea. Orduan, gauzak ondo ateratzen baldin badira, bai, Euskal Herrira bueltatzea eta erresidentzia egitea. Tira, ze interesgarria ikustea eta jakitea Euskaldunak hor daudela lanean, behar den lekuan eta beti laguntzeko prest. Iratxe, eskerrik asko gurekin bat egiteagatik, egiten duzun lan guztiagatik, eta grezieraz esaten den bezala, efjaristo. Eskerrik asko, Iratxe. Eskerrik asko, Iratxe. Jon Artano. Eskerrik asko, zuei.